azken aurreko manifestua. Lehen mugimendua. Azken aurreko manifestua idatzi nahian, zuzentzaile ortografikoarekin borrokan. Aldarri egin beharrean gaude aldarri, hitzak eta aditztaulak aldarrikatzeko sasoian oraindik. Manifeste bat idatzi nahi nuke, baina ex dit unten sistemak. Ezin dut ezetz idatzi. Ez guztiak ex bihurtzen dizkit etengabe sistemak, gurea hizkuntza extinto bat izatera behartu nahi balu bezala. Manifestua, manifeste. Kaltea ez da handia, atzoko berbera da eta egia esan. Como ya manifesté ayer, como ya manifesté antes de ayer, como ya venía manifestando el año pasado. Iraganeko izatera derrigortzen du zuzentzaileak manifestu hau. Manifeste bat idatzi nazi nuke baian ex dit unten. Gurina eta mermela da zabaltzen dizkit bizkarrean, eta nik ez diot utzi nahi, baina alere, unten. Unten idaztarazten dit naiz eta ez diodan utzi nahi. Baina idatzi idazten dudanean ez dit unten. Baian zuzentzen dit etengabe. Baina nora joatea nahi du honek. Nola usartzen da enroinen izaera? Neronen idazten ere ez dituzten. Enroinen zuzentzen dit sasikume alakoak neronen izaera erdoilduz. Bidali egiten hau ni, eta gu bidali egiten gaiustet. Baian, desalojen el recinto. Baina guk ez dugu ezer egin eta. Zuek sinetxaldezakezue hau, posible OTE. Oteatzera behartzen nau orain horizontea zuzentzaile madarikatuak. Bai ote, bai OTE, baietz, oteatuko dudala oteatu beharrekoa. Horixe gai garela gu ere oteatzeko urruneko lurraldeak. Baian ex dudala bizinai isolatuta. Baian, ez dudala ere ex dit unten idazten. Eta dudala idaztera behartzen hau, dudalaren ordez. Eta ondo dagola duda. Eta zalantzak beharrezkoak dira, badakit. Baina heldulekuren bat ere bai. Suez, ez duzu uste? Suez, ez zaudete ados? Nola Suez? Nondik atera da Suez? Kanala da Suez, kanala da! ETB. Duela zio. Dudala, ETB. Zio, bizio. Baina nik ez nuen idatzi nahi Suez. Zuek. Suezen, Egipton dago euskararen etorkizuna ala? Jala, ramala. Egipton dago, eta nik idatzi nahi nuez. Eta nuez ez, baizik eta nuen, nondik atera da intxaurra orain. Intxaurra ondo guztiak ez dira berdinak, baina intxaurra idazten ere ez dit unten keso. Quiso quizá usted decir instaura? Zuzentzen dit intxaurra. Instaura un nuevo régimen? Intxaurraren lekuan do el guerrajo vuela abajo, hace un frío del carajo. Horrela ezin da joan norberak nahi duen lekura la gripe, lekura la tos. Izan ere lekura hitza josita ere ez ditidazten unten, ez bada lektura edo lokura. Hitz interesgarriak biak, baina bai OTE posible. Lekura, lokura, todo la gripe, la tos. Hau eromena da, no se encontró ninguna palabra relacionada con su búsqueda. ¿Quiso usted quizá decir romería? Manifestu, manifeste, manifesta, manifest, dubi, da, bat idatzi nazi nube, da, iztek egiten zuten besala, baina ex dit unten sistemak. Besala, agindu bat da, itxuraz. Besala eta ex. Musukatu zure bikotekide izandakoa, beraz. Besaatu, ex! Berandu izan aurretik. Hitzak eta zu zerorri zimurtu baino lehen. Ahorka zen dit zuzentzaileak. Barka, aholkatzen dit esan nahi nuen. Bezalaren ordez, besala. Zergatik musukatu behar dut inor hemen, jendaurrean. Gogoak ematen badit izango da hori? Como ya manifesté ayer, como ya manifesté antes de ayer, como ya venía manifestando el año pasado. Azken aurreko manifestua idatzi nahian zuzentzaile ortografikoarekin borrokan. Edo, hobe esan.
manifesto idasi. Nada dulce baile ortografiko arlekin. Borrotan, borrotan, ortografiko arlekin. Borrotan, borrotan, ortografiko arlekin. Aldarri egin beharrean gaude aldarri, hitzak eta ditz taulak aldarrikatzeko sasoian oraindik. Aldarri, aldarri! Aldarren fin, berrean laude, aldar inkas eta di. Tabulaka aldarrika txeko, Safok sonja, ora indika borrotan, borrotan, ortografiko arlekin. Borrotan, borrotan, ortografiko arlekin. Borrotan, borrotan, ortografiko arlekin. Borrokan, borrotan, ortografiko arlekin. Houston, arazo bat daukagu. Deskonektatu autozuzenketa. Autozuzenketa deskonektatua izan da. Autozuzenketa eta buruzidioa deskonektatuak izan dira. Bigarren mugimendua. Zein da ingelesez ikasi zenuen lehen hitza? Flashback. Flashback? Ez. Badakit, nirea ere etzen izan flashback. Baina zinemarekin du zerikusia. Pentsatu denok. Pentsatu guztiok. Saiatu gogoratzen. Ez esan, ez daukazue aitortu beharrik, hau ez da mentalismo ariketa bat. Tira, apur bat, bai, manifestu guztiak dira mentalismo ariketa. Hau azken aurreko manifestu bat da, baina pentsatu denok une batez zein izan zen ingelesez ikasi zenuten lehen hitz, lehen esamolde hura. Nirea, the end izan zen ziur aski. Oso modu pedagogikoan ikasi nuen. Bakeroen film baten amaieran agertzen zen. Edo, Tarzanen filmaren amaieran agertzen zen. eta film pare bat ikusi ondoren berehala ulertu zenuen ze esan nahi zuen the end horrek. The endek esan nahi zuen the end! Akabo fandangoa! Az gaitezen beraz, bukaeratik. Zein da euskaraz ahaztu zenuen azken hitza? Zein da euskarak ahaztuko duen azken hitza? Zein izango da euskarak galduko duen azken hitza? Hitz fosila, Hitz ziur mailegatua. hitz lapurtua, Beste hizkuntza batean ezkutatua. adoptatua. Kamuflatua. Zein izango da hitz asterix galiarra, hitz heroiko gugabeko gutarra? Hitz genetikoki privilegiatua, iraupenarekin bedenkatua. Por lo tanto, habría que plantearlo de la siguiente manera. ¿Cuál fue la última palabra en vasco que olvidaste? La que se resistió, la última palabra que no tenía otra palabra con la que conversar. Ulertzen da ideia, ezta? Hizkuntza bat noiz desagertzen den alegia. Azken hiztuna desagertzen den unean, ala bat bakarra geratzen denean eta bakar horrek ezin dionean bere buruari baino hitz egin. Nortasun destolestua eduki behar aldu hizkuntza baten azken hiztunak hizkuntza egon dadin bizirik eta segidezan bere buruarekin hizketan? Hipotesia baiezkoa bada, hizkuntzaren biziraupena
gaixotasunarekin legoke lotua. Zenbaitek diote, Gau pasa. izango dela desagertuko den azken euskalitza. Zenbaitek diote, Aquelarre. izango dela desagertuko den azken euskalitza. Zenbaitek diote, Zulo. izango dela desagertuko den azken euskalitza. Este último párrafo no hay manera de entenderlo. Algunos dicen que órdago es una palabra vasca en desuso y que fue la última que desapareció. Resulta difícil confirmarlo dado que ahora la estamos usando, aunque no sabemos para qué sirve un órdago. Gauza bat segurua da. Desagertuko den azken hitza ez dela izango guk irautea nahi genukeen azkena, eta geratuko dela hitzen bat desagertu gabe. Baina baita esan nahirik gabe ere. Politikoki zuzena ez da izango esatea, baina hizkuntzek ere borrokatzen dute haien artean. Hiztunek erabiltzen dituzte euren borroketarako hizkuntzak. Zein da italieraz ikasi zenuen lehen hitza? Pentsatu denok. Pentsatu guztiok. Saiatu gogoratzen. Ez esan. Ez daukazu aitortu beharrik hau ez da mentalismo ariketa bat. Tira, apur bat bai, manifestu guztiak dira mentalismo ariketa. Ez da gehiegi pentsatu behar. 4 urte dituzu. Edo 8. Uda da. Bota burura datorkizun lehena. Pizza. Paparazzi. Mamma mia. Egia, zuri albinoni gustatzen zaizu agian. Eta Adagio. izan zen ikasi zenuen lehena. Edo da, Capo. edo, Prestissimo. edo, Molto vivace. edo, Bandiera rosa. edo, Avanti popolo. edo, Ecco cappuccino. edo. Eppur si muove. Hitz eder askoak ditu italierak. Plazera da ikastea. Turista izatea italiarren eremuan. Baina gurean? Bai, zuk ere ezagutu zenuen Antonella izeneko beraneante bat zarautzen uda batez. Eta hari musu emana izan zenionean, hark esandako hitza oroitzen duzu. Dopo. Ez dena, Piano piano si va lontano. baina ia. Hizkuntza bat, gero datorren arren zerbaiten promesa delako. Adesso non dopo. Eta pena da euskara italiera ez izatea. Ze ala balitz, egin ahalko genuke opera famatuen izenburuen bidez, euskara ikasteko metodo oso eraginkor bat. Eta izenburua litzateke demagun, zuk jakin gabe jada badakizun italiera guztia. Interesgarria litzateke ama hizkuntza ez beste hizkuntza guztietan ikasi dituzun lehen hitzekin egindako zure balizko autobiografia. Etxekotu dituzun hitz arrotz horiekin, adopzioan hartu dituzunekin. Naiz eta ez egon ama hizkuntzarik. Hizkuntza bastardoak dira guztiak, sasikoak. Ama hizkuntza marru eta lantuena litzateke, oiuena eta fonema murduskatuena. Silaba hautsiena. Hizkuntza guztiak dira ama orde hizkuntza. No hay lengua madre. Todas las lenguas son madrastras. Dio Cristina Rivera Garzak. Zein da alemanez ikasi zenuen lehen hitza? Cronenburg. Ez du balio. Rot Army. Blue. Waffen. Arbeit. Pintada hori? Nazis raus. Pena da euskara alemana ez izatea, ze hala izan balitz, Quentin Tarantinok nazien filmak egingo zituzken euskaraz. Zein da portugesez ikasi zenuen lehen hitza? Pentsatu denok. Pentsatu guztiok. Saiatu gogoratzen. Ez esan, ez daukazu aitortu beharrik. Hau ez da mentalismo ariketa bat. Tira, apur bat bai. Manifestu guztiak dira mentalismo ariketa. Hau, ia zalantzare gabe dakit, saudade izan zela. Edo as noites. Agian, As noites da Radio Lisboa. ikasi dugun lehen hitza beti da biografia eta ia beti da gaztaro. Pena da euskara portugesa ez izatea, ze kasu horretan Angolako talderik ezagunena zatekeen itoitz. Eta Joseba Sarrionandia, Portoko ardo destileria guztien jabe. Zein da Europako ia hizkuntza guztietan dakizun hitza? Zein da ia denok ia hizkuntza guztietan dakigun hitza? Politxi, Polize. polizei, Politxe. polizia, Polizia. polizi, Politie.
Politiet. Polis. Polizia. Polizi. Pulis. La polis. Polikanoi. Polizia. Ungarieraz Rendorseg. beti dago salbu espenen bat. Googleatu egin dut, jakina. How to say police in Europe languages? Euskarazkoa ere badakar, eta Googleen ustez, ez da pentsa zitekeenaren kontra polizia. Baizik eta ara, beste hau. Poliziaren. Bizia da Google, konjugatzailea eta jostaria. Aditz subjuntibo berriak asmaken itzake Google'i esker. Ojalá, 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 a mí no me policiaren jamás. Hace un frío del carajo. Zein da gaztelaniaz ikasi zenuen lehen hitza? Pentsatu denok, Pentsatu guztiok. saiatu gogoratzen. Ez esan, ez daukazu aitortu beharrik, hau ez da mentalismo ariketa bat. Tira apur bat bai, manifestu guztiak dira mentalismo ariketa. Hau zailagoa dela diozu, begiak itxi beharra dago eta ariketa barnerakoiago batekin. Ea ba, saia gaitezen. Proposamenik? Ez pentsatu gehiegi. Bota burura datorkizuen lehena. Pelota, pato, balón, futbolín. Pena da euskara gaztelania ez izatea, ze kasu horretan gaztelania ikastea aski litzateke euskara ikasteko, ezta? Zein da frantsesez ikasi zenuten lehen hitza? Oui. Oui, non. Pardon. Pardon. Que de la gare? Que de la gare geltokiaren gainetik iraiten diren altzairu bortitza sortzez mugatzuta joditzazkezunean? Da frantsesez ikasi zenuen lehen hitz luzea? Oui. Orduan badakit. 70. hamarkadan edo lehenago hegoaldean jaio zarela. Bayon, 17, pain au petit. Diozu? Ados, hegoaldean eta 80etan jaioa zarela badakit. Tête de la course. Ados, badakit, txirrindulari zalea zarela. Ordu erdi emango banizue. Esango zenidakete eunitz italieraz? Eunitz alemanieraz? Eunitz portugesez? Obrigado. Obrigado. Hirugarren mugimendua. Hau da nire proposamena. 100 hitz. Hau da manifestu honen eskaera. 100 hitz. 100 hitz, baina denok. 100 hitz. Adostuak, eztabaidatuak, bozkatuak, 100 hitz. gutxienez, 100 hitz. desfibrilatzen hasteko, 100 hitz. desengrasatzen hasteko, 100 hitz. edo 100 esan balde eraginkor, 100 hitz. eta 100 kontestu. 100 hitz. Askean arreko manifesto idasi. Nadan dulce baile ortografiko arlekin. Borrotan, borrotan, ortografiko arlekin. Borrotan, borrotan, ortografiko arlekin. Aldarri egin beharrean gaude aldarri, hitzak eta aditztaulak aldarrikatzeko sasoian oraindik. Aldarri
berrean laude aldar inkas eta dif. Tabula kaldarrika txeko, Safok sonja, ora indika borrotan, ortografiko arlekin. Borrotan, ortografiko arlekin. 100 hitz ikasi urtebetean euskaraz. ¿Derrigorrez? Bai, derrigor. Mira, ya has aprendido una. La palabra derrigor. Zenbat gauza egin behar diren derrigorrez. Bat gehiago, baina hau divertidua da. Zuk jada zuk jakin gabe zuk jakin gabe jada badakizun euskara guztia izeneko metodoarekin has gaitezke. Barkatu, baina kalean topatzen dudan jende gehienarekin moldatzeko ez ditut 100 baino gehiago behar. Okinarekin goizeroko transakzioan ez dut kanten imperatibo kategorikoari buruz hitz egin nahi. Baina aski dira 100 hitz okinarekin mintzatzeko. Zenbat da? Pues a mí zenbat da me suena lanbada. Ba, hobe, dantzan dena errazagoa da. Nire okinari reggaetoia gustatzen zaio. Eta ez euskararen maratoia. Todo el euskera que sabe sin saberlo, señor panadero. Euskara ez da galduko dakigunok hitz egiten ez dugulako. Ez dakitenek 100 hitz eder ikasteari uko egiten diotelako baizik. Kortesia eta edukazio ona ez dira galduko euskara dakigunok hitz egiten ez dugulako. Ez dakitenek 100 hitz eder ikasteari uko egin diotelako baizik. Polites bi eserekin datxegit. Frantsesez eraginkorragoa da. Esadazu zein hitz itzultzeari egiten diozun uko eta esango dizut nortzaren. 100 hitz. 100 hitz. Aurten 100 eta datorren urtean beste 100. Tira. Hau agian hautazkoa da. Ikusiko dugu nola geratzen diren indarrorekak, nork irabazten dituen hurrengo hauteskundeak. 100 hitz edo esamolde. Astero 2 dira. Kafebakek edo fortalezak zabalduko ditu 4 haizetara goizero. Irratsaio eta albistegitan derrigor esan beharko dute, erdal kazetari eta esatariek esaldi hori beren saioan. Asteko esaldia! Modu bat topatu beharko dute gutxienez behin kaltzadorearekin sartzeko. Axularren gixara, modu pedagogiko batean, sinonimoekin. La frase de la semana es... Hori bai litzatekela benetako konpromisoa. Entzun nahi dut, euskaraz ez dakitenek. Euskaraz dakizkiten hitz apurroiek. Ze poema, ze autobiografia, ze novela eskutatzen duten. Bakan eta urri diren hitz horiek. Zergatik, zaizkien erabilgarri edo erakargarri edo, zergatik ez, arrotz eta mespretxagarri. 100 hitz. Hitz.
100 hitz gutxi dira. 100 hitz asko dira. 100 hitz izan daitezke anitz. 100 hitz oraingoz. 100 hitzekin ehundu daiteke hizkuntza bat. Denok 100 hitz berberak? Akaso ez? 100 hitz ofizioaren arabera, 100 hitz adinaren arabera, 100 hitz horien artean hitz tronkalak eta hautazkoak, 100 hitz estrategiko, 100 hitz agian jada badakizkizunak. Renault laguna. Zu ito egingo zinateke auto horretan, baina niretzat kopiloto dun auto bat erostearen pare da. Agian ez dituzu 100 hitz ikasi behar ere. Zulo. Zer den baldin badakizu? Ama. Zer den baldin badakizu? Aixe ikasiko duzu zer den? Amazulo. 3x1, amazulo. Gutxi, Como la ropa cara. asko, Sí, como el miedo y el asco en Las Vegas. Marixeleik beste 3 ekarri ditu. Adiskideak, ogia, ardua. Frankenstein doktoreak sortzen duen izaki berri horrek esaten dituen lehen 3 hitzak. Adiskideak, ogia, ardua. Orden horretan. Ez da ziera txarra? 97 geratuko litzaizkiguke Marixelerekin hasiko bagina. Euskal zinegileak ari dira nomenklatura zabaltzen. Itzulpenari uko egiten, ahoskeran burua usteak sortu arren bati baino gehiagori. Flores esaten ikasi dute. Loreak, loreak, loreak. Ciervo esaten ikasi dute. Oreina, orina, orreina. 3 en 1, amazulo! Ez dugu nahi gure hizkuntza kosifikatu edo otxifikatu dezaten. Baso bat mesedez eskaeraren aurrean, Perdón, erantzuten digutenean, perdón. entzuten dugu guk. Ez dugu nahi hizkuntza mezularia mezu bilaka dezaten. Otxifikatu egiten dute. Nola, perdón. Esanahia ukatzen. Filmetan bezala, taxista afganiar generalean terrorista bere hizkuntzan mintzo denean bezala, soilik azpititulatzen dute, habla en su idioma. Otxifikatu egiten dute hizkuntza. 100 hitz. 100 hitz bakoitzak berea defenda dezala parlamentuan. 100 hitz bakoitzak berea defenda dezala pulamentuan. Nik nirea eramango dut, baina ez gaur. Etzidamu. Etzidamu eramango dudala nirea alegia. Eta hitza ere hori berbera izango dela. Etzidamu. Hirukoitza da hitza. Etzi eta damu. Eta etzidamu. Kaina bera bakarrean, 3 amu. Edo zer egiten duzula ere, damutu egingo zaizu, 3 egun barru. Ez daukagu denak, ez dauzkagu edenak orain aukeratu beharrik, baina presa pixka bat badugu. Euskal hiztunak zulo beltzak topatzen baititugu etengabe. Bete behar dira gune hoiek urgente. Gure herrian oinez joan ala, inolako indarrik ez duen grabitate eremuetan erortzen gara. Exiliatu intermitentearen fenomenoa sarritan gertatzen da. Nazkatu gara horretaz ere. Kasu aireportu eta hegazkinetan, hoteletan, administrazio kontseiluetan, modernitatearekin, bidaiarekin, ezlekuekin lotutako erabaki guneetan, simbolikoki zein ekonomikoki garrantzitsu diren lekuetan. Euskal hiztunak badaki adibidez, hainbat esaldi sekula euskaraz entzun gabe hilko dela. Kasu, El equipaje de mano puede haberse desplazado. edo, ¿Ha consumido algo usted, algo del minibar? no el minimar me ha consumido a mí. Kezkagarria da hori, Iberiako lurreko langile batek loiun ekipajea pixatzean galdetuko baligu. Aldean badaramazu maletarik bat ere? Libidoa disparatuko litzaiguke! Izan ditzagun seme-alabak orain eta hemen! Gurekin ezkontzeko erregutuko genioke. Baute dakite Iberiako erdaliztunek, zein ahulak eta konbentzitzen errazak garen. Jakin dezatela, esan egingo diegu.
hemen ari gara jada esaten. Hitzak boteretsuak dira, spot gure zinegileentzat, bineta egiteko lana, gure marrazkilari zein diseinatzaileentzat, haiku, kartel erraldoi, kapes, portaleza, bake kafea, irrati, telebista, meza, medioen bidez edatuko ditugu urtebetean, hitz! Kultura sailari ere utziko diogu lan apur bat. Kultura sailari utziko diogu dirua jardezan. Eta trukean, domina jarri ezaion bere buruari. Hitz! Azken hitzaren bila eta lehenaren irrikaz, hitz! Hiritarren oinarrizko eskubideen kartan jarri beharreko puntua. Eule izan, ala ez izan. Eztabaida bat, hitz! Hitz praktiko, hitz poetiko, hitz proteiko, hitz sarea ehuntzeko. Hitzak ditzagun, ditzagun, hitz praktiko, hitz poetiko, hitz proteiko. Ditzak,